Epa, kaixo, ze moduz? Bueno, gaur, hainbat kirol kombinatzen dituen kirol bat ezagutuko dugu. 3 hain zuzen be, badakizu zein dan, ezagutzen duzue? Hori da, triatloia, eta gaur 2 gonbidatu duziko ditzu. Bai, ondo entzun duzue. 2. Etorri nirekin, venga, gozan. Euskal kirolari. Egoitz Txurruka. Triatloiko, Euskal Herriko triatloiko 2 erreferente ditugu. Ainhoa Murua eta Elena Alberdi, kaixo ze moduz? Kaixo. Ainhoa, zurekin hasiko gaz. 40 urte, ja lider bat mundu hontan, kirol hontan. Domina mordua, txapelketa mordua, olimpiaten ibili zinan. Zelako esperientzia izan da, oin artekoa? Bai, esan duzu moduan urte asko egia zen. Hor goi mailan lehiatzen. Batez ere hori esperientzi pila bat urte guzti hauetan. Eta danetikan izan dira urte onak eta txarra, baina orokorrean egia zen esperientzi oso ona urte guzti hauek. Eliteko deportista, baina baita entrenadoria be bai. Zure aldamenean dagoen beste batekin, Elendekin. Hala, hori da. Oain bai jendia entrenatzen eta banabil, gorputz hezkuntzan lizentziatua naiz eta azkenian gustoko dudan gauza bada ez eta holako lanetan eta holako jendiakin momentuko izarra elitean ja sartuta. Elene, kerrak, dela hilabete batzuk auki dozun igoeria eta gaur egun, Euskal Herriko eta baita Espainiako triatloi mundu hortan eta gauzak edartu ditzen. Euskadiko txapelduna, ojo Euskadiko txapelduna. Oso ondo, Elene! Oso ondo! Ole! Oso ondo! Bai, ni pixkatu bain, esan dezu bainoa urte asko ondan, arrankatzen pixkat ez, hor sartzen eta ni esan dezun salto hori ez dut ikusten ez, pixkanaka jo naiz hobetzen eta hori, azkenian kirol baten hasi berria zeanean, normala da pixka jutia hobetzen eta ikusiko da hola zaitzeten hori estankatzen nahi. Claro, zure kasuan, igerik eta munduan hasi zinan, gero medikuntzakin ibili zinan, eta gero, triatloi mundu ontara be bai salto handi zain dozu. Zemoz portatzen da, Elene? Ainhoa. Ondo. Pazientzia. Ikasle hona da? Bai, egia zen. Azkenian gogua jartzeu, ez? Beak oain ilusioak indago, gogoak indago, eta horrela askoz errexo da, ez? Kasu honetan, zelan sortu zen historia hau dana? Esaten danez, Hawaien 1978an edo, hango soldaduek, pustu moduko bat egin zuten, zizian ze kiroltzan gogorrena batek esatezun igeriketa, beste txirrindularia, orduan intzuten, danak elkartuko ditugu, eta pixkat apustu moduko bat izan zen, eta hortikan sortu zen, ez? Horretikan, azkenian Hawaiko Ironmanako da, importantzia handikan han sortu zalako azkenian. Claro. Eta postu hortatik, imaginatzen dut gero ja, urteak pasa ala, mota desberdinak sortu ziala be bai, ezta? Bai, indana, distantzian arabera zailkatze dira, eta hainoak aipatun Ironman hori da, luziena, luziagoak eba daude, baina hori da pixatola indarrakan luziena, igerian ia 4 kilometro, 180 kilometro bizikletan, maratoia, 42 kilometro korrika. Da esprina, eta hor dia 750 metro igerian, 20 kilometro bizikletan eta 5 kilometro korrika. Claro, eta kirol hortatik gero imaginatzen dut beste azpi kirol batzuk sortu ziala, ezta? Bai, azkenian triatlo egitekan, neguko triatloia, triatlon crossa deitze dela, mendi bizikletakin, eta triatloia beste mila gauza. 3 kilo ezberdin dira, baina triatloia azkenian kirol bat bezala da, ez? Ez da, igeri bizikleta eta korrika. Orden hori da. Pak berdina sartzen da dana. Bai, eta hor aldaketak, transizioak dana sartzen da, orduan. Claro, kasu hortan, jendia sprint batera sartzen da, ez da imaginatzen du? Hori, igeriketako irtera hori da, lehiaketa azten dalako ere bai, baina tentzio gehiena horre egoten da, ez? Eta orduan, topera eta berdezu, eta alik eta talde honenean kokatzeko edo golpeak ekiditzeko ere bai, ez? Azkenian, nahi gabe, lehiatzen zaude eta hor azkenian pixkat golpiak eta jasotzegia eta normala da. Lehiakortasuna topera da, baina baten bat igual eskua holan eta goia txiki bat, uretan sartzeko, kontrarizua. Eta lehen kasu honetan, transizioak ditugula, ezta? Uretatik bizikletara eta bizikletatik korrika itxera. Zaila dira transizioak?
Bueno, hori beste gauza bezala entrenatu egiten da, ezta? Eta azkenean entrenamenduekin eta oitzen za, baina hasieran bai izaten da hori pixkat. Igeritik bizikleta nik egia esan eskertzen dut, bizikletan jartziana. Gero bizikletatik korrikara bai hor notatzen da hasieran behintzat da hori. Giharrak eta orainik dana notatzen duzu, kalambriak eta... Bai, horregatik, azkenian triatoia, lehen aipatu duten bezala ez da, igeri egiten dut, bizikleta egiten dut. Azkenian korrika egin behar duzu, bizikletan, ez dakizama kilometro egin da gero, orduan entrenatzezu, hori ere bai, ez? Ja nekatuta korrika egitea da, ez da korrika egitea, horregatik da, pixkat, batek daka korrikalari oso nahi izatea, zeko, hasiera batian bezala, baina bizikletatik korrikalari txarra daka izatea, orduan hori entrenatu behar da ere bai. Elene, eta fijo gure ikusentzule danetatik baten bat animauka dela triatleta mundu hontan eta probatzen gitxienez, ezta? Ze esango otzezun? Ni uste garrantzitsuena da hori, gogoa dela, ez? Eta gogoa aldin bakate, pixkanaka jungo dira iten, eta gero bai komeni da hori, igeri pixka jakitia, basikoa, eta gero azkenean korrika dano dakigu, eta bizikletan ibiltzen bai. Orduan, gogoakin baude eta motibauta, eta mundu hortan sartzen daia, poliki jungo dira egiten. Bikote, komentau ditugu, mundu mailako Ironman hori, txapelketa hori, baina Euskal Herri mailan bai ditugu. Nik ez parte hartzeagatik, baina bai entzutiagatik Donostikoa eta Zarautzekoa hemengua. Ez dakiz hauek baten badakazu nola kutunena o gustukoena, Zarautzekoa igual bai, ez? Txapelketa horrekin bukatzen dugu, Getariko txapelketa horrekin, eskerrik asko, benetako plazerra, bi txapeldunekin egotia, Ainhoa eta Lene. Eta, benetako plazerra bertan be egotia, goratu atsegin duten bidixo honi, Arpietu kanalera, eta goratu YouTubeen Euskararen partida, neskak, 22, iritsi arte. Ondo segi, agur!